Aurten apirilean beteko dira 30 urte Txernobileko leherketa dela eta guk 20 urte beteko ditugu elkarte bezala lan da lan, baina jarraitu behar dugu, premia asko daukate eta neska mutil askok Ukrainiako eremu kutsatu horretatik atea behar dira. Beraz, gu hor gabiltza lanean, famili berri gehiago lortzeko. Esan ziguten, umiendako dala oso garrantzitsua etortzia hona, porque horrekin, osasuna hobetzen dute, eta gero beste aldetik ere bai, guretako izan zan oso garrantzitsua ikustia, esperientzia, ona dala berentzako bizitza igual aldatzeko, edo beste bizi modu bat ikusteko, eta pentsatzeko posible dela han ere bai horrela bizitzia. El primer año vino y al año después no iba a venir, pero vino y ya estuvo mejor, pero todavía le costó. Pero luego al tercer año ya estuvo encantada, pero bueno, se adaptó muy bien porque tuvo amigas que con los 16 años que ha estado viniendo, es con las mismas que ha estado y la quieren mucho. Cambiar su vida, eso es lo que más me ha hecho a mí, porque ha cambiado su vida totalmente. Batez ere lehenengo eguna izan zala etorri zanean, ekainean, oso zoragarria guretzako, oso esperientzia polita, eta nik edozeini gomendatuko niokena. A mí me aportó ilusión, mucho cariño, porque nosotras les damos, pero ellos se conforman con nada. Yo siempre he dicho y mantendré que aprendemos más nosotros de ellos que ellos de nosotros. Donostiara etorri dira, ume pila bat. Eta zorionez hori historian zehar mantendu da eta gaur egun mantentzen ari da. Hurrengo urtean da gure plana Nastiakin joatera Riojara, bainatu piszinan, jolastera berarekin, eta gero joan etxera, pasa egun batzuk berarekin, eta ja joaten da Ukrainiara bere amarekin eta bere familiakin.